Nafarroako ikastolen elkartea bigarren mailako kooperatiba bat da, eta bertan biltzen dira Nafarroan barrena dauden 15 ikastolak. Horietatik 13 kooperatibak dira, eta beste biak izaera juridiko ezberdina daukate. Ikastolen elkartea, Nafarroako beste ikastola guztiak bezala, balio sendoetan oinarritzen da. Balio horietako asko oso agerikoak dira, ikastoletako bozkak, asambladak, eta beste batzuk sakonakoak dira eta oso garrantzitsuak. Ikastolen arteko elkartasun kutxa, gure arteko solidaritza, gure esperientzia partekatzea, eta gure ametsei aurre egiteko hainbat eta hainbat balio garrantzitsu. Nafarroako 15 ikastolek eta Nafarroako ikastolen elkarteak berak parte hartzen dute Europear Hezkuntza Kooperatiban. Kooperatiba horrek biltzen ditu Euskal Herri osoan dauden 112 ikastolak. Bertan bideratzen dira gure ikasmaterialak eta baita ere irakasleen formakuntza.